Vacilón, qué rico vacilón. Cha, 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 qué rico cha, cha, cha. Vacilón, qué rico vacilón. Cha, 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 qué rico cha, cha, cha. Astelenero eta eguenero hemen Oñatin pakeleku erretiratuen elkartean aurkixak bastar batera eruaten dituzte eta areto nagusisa dantza pista baten bihurketan da. Hainbat aldetxo David, euran gorputzak mobiu eta garai bateko eta gaur egungo abestixan erritmora dantzan. Gaurkoan gure alboan ditugu talde horrek dinamizatzen dabitzen bi pertsona, Kontxi Puertas eta Ignacio Palacios. Kaixo Bikote, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, ikusten dugu, hemen ja batzuk dantzarako prest dozela, aurretik beste batzuk egon dira. Segundako ja ohitura bilakatuko zen, ezta? Astelen eta eguenetan ona etortia, Kontxi. Ohitura eta biharra bebai, Biharra eta obligazioa bebai, Bai. Ez da gile, zenbat pertsona hilien dian Ignacio, hemen zeuekin dantzan? Bueno, hiru talde dauz, lehenengo taldia 13-14 pertsona, bigarren taldia beste, eta hirugarren taldia dira barrixak, ez gaztia, baina barrixak. Eta talde horretan nabile 8 bat 10. Orduan, ez dira talde txikinak, horrek danak gobernaiteko nahiko lan eukiko dituzu, ez da? Bueno, baina gustora egiten den zerbait badakizu. Gustora etortzen gara eta dantza gustatzen zaigulako eta hori, ez da? Exactamente, eta danok esaten da gura dagoena, eta abesti hau, dantza oinbio hau, eta bueno, danon artean bai. Eta azkenean taldia dira, barrizak kenduta, ja 12 eta igual 16 urte hemen garabiltz. Eta dano dakigu dana eta... Gente askotxe biltzen da orduan. Askotxua eta dano dira jakintxuak, Bai. Aipatu duzu, astapenetan dabitzela batzuk, beste batzuk, bueno, baina dantzan... Batzuk 12 urte, beste batzuk gutxiago, nik esate baterako gutxiago 12, ez? Zuek zenbaten, zuk noiztik datorkizu Ni jubilau nintzenetik 7 urte. 7 urte hemen bai. Eta zelatan hasi zatzun, dantzarako... Bueno, beti eukidut ni dantza egiteko gogoa. Txikitan bai, euskal dantzak eta egin izan ditut. Eta gero nire gizon hasi zan aurretik, zen lehenago jubilau zan. Eta gero, ni jubilatzen nahi zenean, joango nahi. Eta hori neben. Zu zeu, noiz hasi zatzun hori, noiz hartu zatzun dantzarako? Arro ez dakit, baina gura ben beti diguen dantza lekudanetan eta nik ez neben nekixen ezer dantza egiten. Orduan, etorri nintzen onera ikastera. Azea zan bestera bat, igual, bikote asko. Bikoteka, ez da? Bikoteka, bai. Horrein ja, en linea edo... Askotariko dantza, bikoteka bakarrik ez, dano batera behiten dituzu. Hasieran irakasle bat etortzen zen, Marian izeneko irakasle bat. Eta gero beak utzi benian, beak jarraitu eben, eta gero ni. Coviden garaian gelditu izan dana. Eta gero gu jarraitu eben gure aldetik, eta beha jarraitzen da beste lekutan klasia emuten. Bai, jarraitzen. Jentia gustora ebiltzen da, Oso gustora begira. Dantzan ebiltzena gustora ebiltzela. Zer dantza klase edo egiten duzu? Zelako dantzak irakusten dituzu? Danetik, ez? Danetik, bueno. Gehixenak modernoa, zaharrenak ez dakit txa-txa-txa eta igual... Baina txa-txa-txaren doinu berria daude, abesti berriak orduan, koreografia ezaguten dugun koreografia bat ipini edo berrizak asmau. Interneten tutorial asko daude, eta hortik kopiatzen dugu, eta roka, charleston, reggaeton, txa-txa-txa, ez da daude. Orain gaur egungo kantua gortuan behar. Kizomba bai, eta bai, bolero, asko. Gaur egungo be jartzen dituzue orduan, ez bakarrik garai bateko zeuen dago oso ezaguna zian. Adibidez, Fito y Fitipaldis, gustatzen zako, bai. Kamelendi eta, bueno, asko. Bai, ez da. Pentsaien dut, hona etortzen segundako dantza ike utze ez dala izango, ez da? Hori baino gehiago izango dela. Aprobetxaiten dugu. Eta elkartu laguna, talde batzuk, eta eske importantiena da ez da dantzaitia. Sozializazioa. Adibidez, beste kirolak egiten dago bakoitza bere aldez, eta ez da elkartu egin. Taldeko giro hori ez da, ez? Eta gu egiten du gero, kafetxu bat. Eta urtebetetzeak ospatu bai, pintxo batzukin, eta horrela, ez da, juntaiken gara normalian, urtebina edo pasaudanean, juntau danak, ez da, eta ospatu egiten dugu, bai. Abantaila hori da, eta noizean behin, baskaria berai, bai, kurso bukaeran, edo gabonetan, edo, ez da, bai, hori egiten dugu.
Zer remuten dutzu zuei dantziak, eta hemen deusen nahi, zer esaten dutzu, dantzia zer da? Ez dakit, indarra be bai, eta da baita ere, esaten daue, kirol honena dala dantza egitea, ez da, beraz? Kirola eta batzuetan da, baita burua erabili bida, gogatzeko eta gauzak egiteko, baina azkenean da, bizimoduan inbidu zerbait, ez bakarrik, ez dakit zer. Pasioan urte bakarrik. Zerbait eta hemen ditzen dut, taldeka eta orduan ondo egoten gara. Beste talde bat, eta bakoitza dago bere laguna, bere talde laguna, baina hemen dago beste bat. Eta falsen urtean, egon ginen Eibarren, egon zian nagusien dantza taldeko topaketak, eta baita ere, joaten gara residentziara. Orduan ez bakarrik hemen, ensaiotan, gero hemen egiten duzuena, kanpora ateratzen duzue. Batez ere residentziara, urtean 2 edo 3 aldiz joaten gara, eurak deitzen dozkue, eurak zerbait ospatzen dauenean, edo aste kulturala, edo oinatiko jaietan, eta eurak antolatzen dituzte ekintza desberdinak, eta deitzen dozkue, etorriko zai dantza egitera, eta bai, fangoga, zeratik ez da, joaten gara. Eta eurak posik hartzen gaituzte. Hori esan gure batzun, zeuek gustora, hemendik zuen ohiko txokotik urteti arren, baina eura hau pentsatzen dut oso gusto handi izan fugu dutzuela. Ikusten ditugu euren aurpegiak ez da, alaiak eta bai. Esan duzu, gorputza lantzeko era badala, baina gorputza ez ezik burua berantzeia izango da, ez da? Hemen ikendu zuen koreografia bakoitza lantzeiak eta informazio hori dana gordetiak, bere lana behukiko da, ez da? Eta azteitzen dena, ez badu egiten zerbait denborakin, aztu egiten gara. Eta berriro gogoratu inbigu zer ekasi geben eta... Lan handixa da gorduan, baina gustora egiten duzu ez da? Lan handixa ez... Zuk esaten duzuna, aktibago egin behar ditugu neuronak. Bueno, hori dano inbiar esaten dugu, baina esaten dabe guretzako saio barita. Begiratu, gogoratu bizara, ze pauso egin behar dituzun, koreografia bakoitzean, eta lana badabe bai. Lana bai. Enbida, lan ez da. Gustora egiten dugun lana da. Hemen zeuek dinamiz egiten bai, baina pentsatzen dut hemen dantzan dabitzen abe maila diferentiak eukiko bila. Hemen zela moldaketan dira, zeuen ikasliak edo zeuen laguna zela egiten dira. Bata besteari begira, bai, ez da, egiten dugu asko. Bueno, zeiaketan du irakustea, gaizki egiten bauzu zerbait. Ez azkenean da, zuitzen du pasua zure era. Eta orduan aldatu inbida hori, eta, bueno, hori inbiduzu, hau ez duzu egiten hola zen. Obetu pikin bat. Kasu bai, baina gero igual ezin jaui. Bai zen pasen da. Gero koordinazioa be bai, koordinazioa be, bezuak eta hankak eta... Bai, danetik. Hori da. Baina, gu danadaku estilo bat. Ez dakit, edo estilo barik edo estilo bat. Eta bakoitza doia bere estilora. Eta igual, egiten dago, pasuak eta bere estiloan eta bakoitza... Eta kosta egiten dago, samurra da esatia mobil hola zen. Gero ikia. Ikia, danadakigu mobitzen hanka, baina ritmoakin hori kosta egiten da hasieran, Eta gero batzuk ezin kosta eta gero jarriten da bere era. Bere era gaitena. Importantea gustora ikia eta gero bakoitzak aldauena. Eta jazta. Oso ondo, bueno. Ikusten badugu gustora datozela eta hori, naiz eta pikin bate hobeto edo korrago egin, hori da importantena, gustora ikia. Azkenean da beste aktibitate bat eukikia. Eta asko dituzu, hemen pakelekun. Bai. Beste bada dantziena. Yoga be bai. Segi, bueno, zeuek segi. Eta koro be bai. Hor da danetik egiten duzu, eta hori danak egiten dira hor? Danak ez, batzuk errepikatu egiten dira, batean eta bestian, beste batzuk bakarri batean, edo gero bestian memoria tailerra eta hori ez da, dago desberdinak. Eta baita ere dago punto, gutxiak eta hori, asko. Eta beste jendea etortzen dira ikastera ingles, eta batzuk igual David ikasten ikaia berbeitzen,
eta halako gauzak. Oso ondo bikote, bueno, zuek segi, honei jarraikortasuna emuten, pakeleku dakon movimentu honei jarraikortasuna emuten, eta eskerrik asko zeuen. Eta zeuei bai eskerrik asko, Julen. Zabalketia hori.